Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gaude, Euskararen alde! Gure gorputzak esan nahi duen guztia euskaraz da, baina ez du esan nahi bakarrik euskara. Tipi-tapa, tipi-tapa! Hemen gara eta euskaraz gaude. Korrika! Gaur, 24. korrikaren mezua idatzi dutenekin hitz egingo dugu. 7 euskal gazteren artean idatzi zuten mezua eta gu Leire Kasamaiu, Xaelbat Altzugarai eta Oian Aranarekin elkartuko gara. Korrika, euskara, gorputza eta bertsioa izango ditugu hizpide. Eta gaur, ekialdetik mendebaldera egingo dugu bertxotan, Getxoko bertso literatura saioa eta Zumaiako jaialdia eskainiko baitizkizuegu. Eta korrikako mezuan esan zuten bezala, aurrera goaz. Bazatoz? Saioko sinopsian jartzen zuen argi, datoz izen handiko 3 bertsolari. Nor aztu ote duten pentsatzen naiz ari, Bonasera Francisco gaur nator kantari. Min ez emanez nire autoestimari, goazen bertsoak ondo irakurtzeari. Martxoaren 19-tik 29-ra egin zen 24. korrika, Atarratzen hasi eta Bilbon bukatu. Eta lekukoak zeraman mezua Euskal Herriko 7 gazteren artean idatzi zuten. Leire Kasamaiu, Elene Menjularrinaga, Aitzol Gilde San Vicente, Oier Inurrieta, Beñat Jusue, Oiana Arana eta Xalbat Altzugara izan ziren mezuaren egileak. 7tik 3 lotura zuzena dute bertsolaritzarekin, Oiana Aranak, Xalbat Altzugaraik eta Leire Kasamaiuk. Eta eurekin elkartu nahi izan dugu, korrikak euren gorputzetan utzitakoak jakin asmoz. Xalbat, Leire eta Oiana, korrikaren mezua idazteari ez ezkorik emandakioke? Ni momentuan galdekin nion Vicente Claveriri berak proposatu zidalako ea galdera bera. Ea ez ezkorik emaiten altzen eta berak ejantziran ezetz eta beraz bai ezko eman nuen, simpleki. Simpleki. Nik planteatu nuen egia ikan, pixkat beldurrak harturik eta ez dakit. Baina aldi berean olako aukera bat, olako proposamen bat, bai ezkoarekin aitzina. Nik ere pare bat egun hartu behar izan dituen erabakitzeko, baina uste dut ezin zaiola ez esan. Zuen WhatsApp taldeari Zumba ikastaroa, izena jarri omen zenioten. Zumbarik dantzatu duzue prozesu honetan guztian zehar? Ez. Literalki ez. Gainera, nik geneukan talde bat AEK-koekin, Euskara gara, 24. korrika. Eta lekukoan argazkia. Tardan, erabaki genuen behar genuela zerbait disimulatuagoa, eta jar genuen Zumba ikastaroa. Niri iruditzen zait, sinesgarriagoa zela bestea, Zumba ikastaro baino nire bizitzan. Azkenean, bai, azkenean. Pentsatut, ene bizian Zumba ikastaro bat, hola, ez dakit ere, sinesgarria da bainan, Euskara gara baino gehiago. Agian historio horrek behartzen gaitu behin betetzera. Gainera, Zumba ikastaro bat oierrek ematen ditu Zumba ikastaroak. Zik dator, oierrek ematen ditu kurtsoak. Ez dakit gaur Zumbarik dantzatuko dugu, baina gorpuztu dezagun gaurko elkarrizketa. Ozen. Zuek ere gaztetan, onera bezarotan, tentazioak izango zenituzten. Eta dana aldakoaetik ezetz esan diezue tentazio horiei. Ze tentazio, modu eta zergatik ezetz. Gaztaro denak dira ta zailak munduan, guk ere pasagendun, algendun moduan. 80 eta piko baizen orduan. Drogak txarrak taugari ziren kopuruan. Gertu ez baina oso inguruan. Gertu ez baina oso inguruan.
34 eta gehiago usteko, munduan undik zoan zegon ikusteko. Gurasoen hildoa beti prest austeko, ta kasketaldi baten aita zapuzteko, tentazioa izanun bersoa usteko, tentazioa izanun bersoa usteko. Fisika ezinezko ta zaila matea, pentsatu nuen itzen hildotik joatea. Baina ez da erresa hortikan jatea, tentazio bat nuen idazle izatea, eskerrak lortu nuen ez esatea, eskerrak lortu nuen ez esatea. Beraz ikasketetan ta bizitzan guazen, pixkana handitzen ta pixkana garatzen. Giro erdaldun batek kalea zumbatzen, kulturan ta musikan nagusia baitzen, eta hori askoren tentazioa zen, eta hori askoren tentazioa zen. Tanera bezaroan ingurua miran, nori eskua emanta segikale jiran. Gelan bat nik ikusten nuen maiz diztiran, nahi zuen galdetzera joan nintzen segidan, tentazioak berak ez esan zidan, tentazioak berak ez esan zidan. Franko hiltzear zegon sasoikoak gara, orduan batzuk joaten ziren mesetara. Eta besteren batzuk sasibileretara, aitak behin harrapatu, ta esan zidan ara, ez zaitez inun sartu, irten ezin bada. Ez zaitez inun sartu, irten ezin bada. Azken egunotan ari gara entzuten, behin eta berriz, Picassoren Gernikari buruz. Gernika Euskal Herrira ekarri, Gernikara ekarri, aspaldiko eskaera da. Ez dugu asko entzun bertakoek, bombardaketa jasan zuten ingurukoek zer pentsatzen duten honi buruz. Kuadroaren inspirazioa izan ziren lurreko jendeak zer pentsatzen duen guzti honi buruz. Lehenik Parisen eduki zuten ez dakitzen bat denbora, ta Nueva Yorken izan zen gero museo handiko lora. Handik Madrila hegazkin baten, horren beste 1000 gora. Ta justu ona ekarri orduan, izorratu egingo da. Ta izorratzen espada ere, ta hau bada amaiera.
Pentsatzen abilestela helduko gure Gernika partera. Sofian dana negozioa da, baina hemen olan ote da. Baldin badator etorriko da, ta zuzen gugem jeinera. Naizta ez duten memoriaren sakoneraino sartu nahi, Gernikak zenbat esan nahi duen, bertakok dakigu ai. Ayuso Andrea katetoekin, zeu joan zaitezke porai. Gaur arte asko ez dira izan, kuadroa ulertzeko gai. Bakoitzak bere irakurketak eta burua lengora, ta fasismoak apurkadarrai egun ere gorantz gora. Baina kuadroa gurea bada, hobeto non egongo da. Hartu lapurtu ta oba ekartzea bakearen museora. Francesco, hemen daukau Francesco Maialen izango da, orain. Francesco birritan eskondu zen. Lehenengo Juana Josefarekin, zan zituen 4 seme, bat hil, behaz 3, eta Juana Josefa alako baten, hil egin zen. Eta handik 4 hilabetera eskondu zen Maria Isabelekin. Hemen dauzkagu, Unai, Maria Isabel, bere emazte berria, eta tarteka, ametsetan agertzen zaizkien Juana Josefa. Amets izango da mamu hori bien artean, lantzean behin tarteka agertzen dan mamu hori. Bata parean ikusten dut ta beste ametsak freskatzen. Biak batera ez azaltzea besterik ez dut eskatzen. Molestatzen dudala irudituta beti ez noa bazpare. Sensazio bera izaten un bizirikan nengolare. Lasainago ze esan zenuen bibegiak mela. Zuzeu nirekin oraindik esna baina amesten zeundela. Praktika da gure bizitza hau ez kontu eta teori. Oso gerora inventatu zen maite mindu eta hori. Baina Francesco 4 hilabete eta hortxe joparean nio. Efikazitate gehiago dezu gazten tinderreak baino. Eta Francesco ikusten zaitut, gazte modernoen gisan, polimaitasun deitzen da hori, naiz bat ametxetan izan. Gizonezko bat andrerik gabe inutila ala fede. Bai 1808 ta baita gaur eunean ere. Lurpean ze ligoteo dago nien hijoa esaten. Zemengoen artean inork ez du prejuiziorik izaten. Frantzeskoak aso zaude benetan Josefa ikusi asmotan.
uler dezaket zergatik zauden, egun guztietan lota. Hemen gizona dena zaztuta beti berean ari da. Esaidazue bion artean zenbat seme alaba dira. Bion artean 8 behatzi gutxio ez dut esango. Baina 3 artean ez palitz bat eretzan izango. Josefarekin 4, nirekin 6 eta 3 hil berehala. Dena esan dut ohar daitezen, nik irakurri dudala. Leire, Oiana eta Xalbat, 24. korrikaren olatuak zenbat iraundu zuen gorputzetan? Bai, pixka luze. Eni oino irauten ditu pixkatola gorputzen ez dakit zuei, baina pixka luze joaiten ari da, ustez. Bai, nik izan nuen bukatu bertan alako biharamun handi bat eta sakon hartu ninduena eta oraindik irauten du apur bat eta gainera jendeak nire bintzat jarraitzen dit esaten eta badauka oraindik aipatzen zuten, amaitu zenean 11. Egun horren garrantzia, eta nire bintzataren ez bizitzen 11. egun eterno bat. Bai, hori da. Eta azkenean ejan duzun bezala, nik uste kojikak badu garrantzia berezia Euskaldun hainitzengan, eta beraz, bai, jendeak pozik hartu zuen ere, edo Nikolasen ditu nuen irudi hori, eta azkenean 7 lujaldekoak izanez, bakoitzak bere lujaldean izanen du oi hartzun bat, eta ezakitegian, eta... Euskara gara, izan da korrikaren leloa, zuek idatzi zenuten Euskara gara eta hemen gaude, eta zuentzat zer da Euskara eta nola gorpuzten duzue? Hizketan egon ginen gure artean ez, lelo horrek nondik zeharkatzen gintuen gu, ze asko da galdetu digute ez, leloa gurea den edo ez, guri eman da etorri zitzaigun. Orduan, berbetan egon ginen, esaten genuen Euskara izatea gauza bat dela, baina interesgarriago iruditzen zaigula egoteaz hitz egitea ez, edo gorputzek lekua okupatzen dute eta gorputzek agentzia bat daukate eta horretarako espazio bat behar da. Eta horrekin lotuare gorputz horiek beti mugimenduan direla eta beraz Euskara ere badela ez gorputz horietaik komunitate bat osatzen duen osaera edo entitate bat eta beraz pixkat bizirauteko eta aitzina egiteko ere. Eta azkenean hori izan da baita ere 7 irudi horietatik gorputz hori, ejan dugun bezala, egin dugula gorputz bat denona eta aldi berean gorputz hori osatzen dute gure nohbanako edo gure nohbanakotasunak eta hori irudikatzen zuen mezuaren edo egileen irudi horrek berak. Iruditzen zaigun korrika badela Euskal Herri osoa zeharkatzen duen gorputz politiko bat, non hainbat gorputz elkartzen diren bat bakarra sortu eta zerbaiten alde egiteko. Gazteei esaten zaizue, etorkizuna zaretela, zuek esan duzue, oraina ere bazaretela, eta gaztei askotan leporatzen zaizue, Euskaraz ez duzuela egiten. Hori nola bizi duzue zuek? Nik uste hemen izate hutsak kontrakoa kontatzen duela. Bagirela gazteria euskaldun bat, eta argiki nik uste argia da hemen girela, hemen gaudela, eta ekintzan azkenean, hori ekartzen zuen jabardura horrek, izatetik egotera, eta... Niri min apur bat ere ematen dit, ni jende gazte zinguratuta bizi naiz, eta ni euskaraz bizi naiz esango nuke kasi 100%, eta horrek zerbait adierazten du, eta esango nuke berrespetu falta bat dela esatea. Gazteok ez dugula euskaraz egiten, gezurra delako, hasteko eta behin. Eta liburuan agertzen dira, Francesco ez da personaje bakarra, agertzen dira 3 konpositore bai, tartean Richard Wagner. Eta hor kontatzen da, liburuan kontatzen da, benetako historia bat Wagnerri gertatu zitzaiona, da izen zen Wagnerri umetan
aita hil zitzaiola, eta bera behali zutela amamaren etxera. Baina ez zion amamari esan behar, bere semea, hau da, Wagner naita, hil zala. Eta ona ekarri ditugu, Wagnerren amona, Maialen, eta Wagner bera, amets. Urtero, urtero, ume hartu oizaitutzu, nere pasta platerka eta nere musu, baina ene orain ze pazientzia kutsu. Aurtengo porrak oso luzeak dituzu. Naiz pasta platerka da ez izan txuleta, naiz apartamentu hau ez dugun txaleta, gustura egiten dut zuregana buelta, aitak baino hobeto zaintzen nauzu eta. Baina ez dezu hartzen ez gantz ta ez pixu, nola bizi zareten hori zuk dakizu. Zenbat oroitzen naizen esango banizu, aitak goraintziarik eman ote dizu. Ai, zenbat fantasia, zenbat pelikula, barne korapiloak nola disimula, naiz goraintzirik ez dun bidali sekula, goran intziri batzuk entzun ditugula. Beti izan dezuzuk umore gutxita, dena entenditu det ola erakutsita, naizta lasaitzen naizen zu ondo ikusita, tristeago sentitzen det zure musika. Musika triste hortaz zu ez jarri izu, zu amama serio ni ume mukizu, zergaitik mila gudak kezka eta pixu, hileak alperrikan rizatzen dizkizu. Munduan bai baitago amaika miseri, ta etxekoek hileak aikiskurtu neri. Zeak ulertu dizut goian egon bedi, ezpaneki bezala nahiago dut segi. Garbi ulertu ditu zenbait azpimezu, aita joan dela eta nik ez dakit zertzu. Nahiko sufritzen nabil minez eta kexu, fededuna zara eta hobeto zaudezu. Gaur, egun handia edo gau magikoa da zuretzat bat, Andoni Egañakin kotxean zuaz, bertxota. Ze leyenda. Bizitza osua pasa dezu obsesionatuta Andoni Egaña.
pote batian dakazu, 83 garren urteko omen den Dukados kolila bat. Bere lehenengo txapela irazuneko urtekua. Ile batzuk ere bai hor, sobretxo batian. Bere posterra zen eukan, bere txapel guztitako azken agur dana dakizkizu, atzeko zaurrera, dena. Eta gaur berekin zuaz kotxian bertxotara, eta nahi dezut dena jakin. Kaixo, ene andoni, uix egin dit kasu, barka egin badizut orainen barazu, baina inkolonia usaia daukazu, egunean zenbat aldiz dutxatzen zarazu, eunean zenbat aldiz dutxatzen zarazu. Hori erantzuteko enago penetan, eta nik zehatz mehatz esango dut bertan, umetako garaiak oroituz pozetan, astean behin bakarrik larun bat goizetan, astean behin bakarrik larun bat goizetan. Ta ostirala tokatu, zaigu guri uala, talare usainona estutu uala, zure tatuaje bat egin nun behin ala, uste dut Lujan biok ere badaukala, ta uste dut Lujan biok ere badaukala. Ni ere jakitu naiz, tatuai kontuan, bat badadukadala, jakizu kantuan, zer ez dizut esango, baina bai gaurkuan, daukat ilargiaren alde izkutuan, daukat ilargiaren alde izkutuan. Gainera esku zabala, gaur eguna bapo, gainera etorri zara garbi eta guapo, jarri eskua hola irrifarrerako, ta egigun argazki bat Instagramerako, ta egigun argazki bat Instagramerako. 93 ginean, peinakin batera, basurde bat jogendun, hil eta kotxera, orain usai kontuan, hasi baita bera, kolpez konturatu naiz enula atera, kolpez konturatu naiz enula atera. Basurde bat hiltzen du egin gabe tiro, gainera ez arrazoi eta ez motibo, baino itxoin ahotsa altu xeo igo, grabatu egin behar dut ta kontatu berriro, grabatu egin behar dut ta kontatu berriro. Historia askotan, biurki bizitzan, xabat sumatzen zaitut, txapeldunen gizan,
aurrekari oberik ezin dezu izan, gaztetan Jon Maiaren txofer izan nintzan. Gaztetan Jon Maiaren txofer izan nintzan. Amets, zu olako hiri batean suertatu zara, Bartzelonan, demagun, eta unaik eskaini zu kotxea, eramango zaituela, nahi duzun lekura. Zuk ere susmak izango dituzu. Barcelonan enbilen, ni Ramblen karraio, txofer honek hartu nau eta ze arraio. Beldurrak sarri oidu klitxeetara jo, kobratzeko ordua iritsiko zaio, kobratzeko ordua iritsiko zaio. Zuretzat suerte bat da, nire furgoneta, ez zaitez astoratu ez jarri zer gerta. Konpainia pixka bat behar da tarteka, kotxeko irratia puskatu zaiteta, kotxeko irratia puskatu zaiteta. Hori alda problema zeatarramendu, itxuraz beraz honek aukera ezin kendu. Ni euskaldun siku bat naiz hitza noiz zuzendu, hobezen andaluz bat aukerau bazendu, hobezen andaluz bat aukerau bazendu. Arte gutxi daukazu igertzen da tira, baina kotxean biok daukagu kabida. Kontatuko dizkizut 11 mobida, entzuleon bat askotan niretzat aski da. Entzuleon bat askotan niretzat aski da. Jarzazu mobilean aukera bat ara, entzuteko zeo zer irrati dardana. Literatur programa bat ordu hontan bada, elkarrizketatzen da Unai Elorriaga. Elkarrizketatzen da Unai Elorriaga. Elorriaga sarri da barnatik ibiltzen, eta ea ez dudan nik honekin mintzen. Behin eraman nuen ta kontuak arintzen, bigarren esaldian aspertu egin nintzen. Bigarren esaldian aspertu egin nintzen. Euskaraz egin egiten da, baina izatea ez da edozein gauza idatzi zenuten, nola izan daiteke bat euskara? Iruditzen zait, zerbait garela edo zerbait garela egiten dugun neurrian, ez? Geldi baldin bazaude, eta inork ez zaitu ikusten, eta ez daki inork egiten duzun horren berri, ez zara, ez? Orduan, iruditzen zait, gara horrietan jarri behar dugula fokua, batez ere ekintza dakarrelako alde batetik eta beste alde batetik ekintza kolektiboa, ez? Ezin dela ere euskara izate hori pasibotasunetik bizi eta euskara izaten jaitzeko euskaraz egon eta egin behar dela. Egunerokoan hor zizelkatzen dituzun ekintza horiek edo egiten dituzunak
azken finan zuretako dira, eta pixka bat hori aipatu ginoen, ere egunerokoan zer egiten ginoen pixka bat Euskararen alde edo Euskaraz, eta pixka bat testu inguru guzi horiek nahasirik, hori berriz azpimarratuko dut alde kolektibora jauzi egiteko hori deia egin ginoen, eta bai, uste dut horrek gaituela pixka bat formatzen. Eta zuek nola gorpuzten duzue Euskara eta nola gorpuztu duzue korrika? Bada Euskaraz egitea eta gero bada Euskaratik egitea. Nik beti ejan dut gurasoak ezin izan gaituzte Euskaraz, ezi ere Euskaratik egin dutela hasieratik, eta azkenean hori ere bide bat da Euskarara hurbiltzeko. Nik horrek egin nau Euskaldun, beraz nik hola gorpuztu dut Euskara, edo ez dakit, hola gorpuzten nau Euskarak. Bakoitza leku diferente batetik heldu garela Euskarara, bakoitzak bere modura bizi dugula Euskara, eta berdin korrika ere ez. Denok daukagu ez, Euskal Herrian askok daukagu harreman erromantiko kasi kursi bat korrikarekin ez, edo denok gogoratzen dugu gure korrika favoritoa, edo badaukagu gure korrikako kanta gustokoena. Garrantzitsua izan zen alde batetik Euskarara eta Euskaratik nola bizi garen ikustea, eta bestalde korrikak ere gugan edo gure gorputzetan nola instauratuta zeuden identifikatzea. Orain korrika gorpuztea egin nahi dut aski automatikoki egiten da bi urte guziz, baina ez da antzi behar testu ingurua ere egin nahi dut ez dela bereziki egesa Euskarentzat, eta ez aipatu ginoen ere korrikan biltzen den jende masa horrekia gero terrenoan eraginen duen, edo ez egesa baita kilometro bat egitea Euskaren alde, baina gero ez egunerokoan behar delako gorpuztu Euskara bizi iraundezan. Eta zer sentitu zenuten atarratzen zuen mezua lekuko barruan sartu zuten momentuan? Zuago zinen ez? Bai, nik gustu edo nintzen atarratzen, lanean nintzen, baina mezua sartzen den momentuan ne orkestu gehiago deus egiten eta denak adi ginen. Eta bai, egia ezan niretzat biziki urte berezia izan da, gainera justu zuberoatik abiatu baita, eta orduan ez dakit atajatzeko hasiera hori, eta bai, biziki edeja izan zen, eta mezuaren sartze horrek ez dakit, gorputzean eragin zidan. Positiboki, uste dut, zerbait aitzina orain bidean da, eta 10 egunez badoa, eta gero beheskuratuko dugu Bilbon. Ni etxetik hain nintzen lanean egun hortan, eta telebistatik segitu nuela, eta enin mezua sartzen ikusi nuelaik sekulako ezin egon bat sartu zitzaidan, eta itzulika hain nintzen nola salan, eta zen beste esplikazio berezirik. Momentuan senitu nuena zen hori. Nire etxean nengoen, lagunak eta joan ziren, baina nik erabaki nuen nire bizira duteko estrategia izango zela korrika existituko ez balitz bezala bizitzea, kasila korrika Bilbora heldu arte, ez? Pasatzea asteak korrika ignoratzen edo ez balego bezala ibiltzen bizitzan. Halako baten hartu nuen mobila eta lagunak argazkiak zaiz, eta sartu nintzen sare sozialetara eta lehenengo irudia ane mezua sartzen. Itzaren nuen mobila, ze bestela ezintzen ez bizi korrika, eta jarraitu nuen ezer gertatu izan ez balitz bezala. Zu Maialen garia zera, eta zu Andoni lastoa. Garia eta lastoa, lastoa eta garia. Piskat lasto gehiago behartzen gauzak bi aldiz esan da. Zeren gaur egun esaten dena gehiena da propaganda. Noizko helduko gari ale bat, zaila dago bistan da, ta heltzerako jendea ase, nahikoa lastoa janda.
Gari lastoak banatzen leno, izaten zuten arreta. Gaur egun inor ez da mugatzen, bere izketa zail horreta. Gari lastoen gaia joan da, esplikazioz beteta, gai jartzalea ere alde det, lasto garaian gaudeta. Baina begira politikara, zenbat hitzek zeetekin, oso tarteka gari ale bat igual irteten da berdin. Baina alean eotzen dute, mas medien errotekin, ta egiaren irinarekin, berriro gezurra egin. Orain lastoa dugu nagusi, garia hau argi bego, Ayuso bera ejemplu jarri, igual etzen dun espero. Eskuindarrak eman dezake, ia ezkertiar edo, askatasun ta ametsa hitzak, ondo erabili ezkero. Askatasun ta ametsik ez da, oida beldurtzen nauena. Ugariago eztan da hotxa eta biktimen hauena. Ze mundu modu izan leike ba, aluetan aluena. Ilea ere lastozkoa dun batek agintzen duena. Bueno, historira joan da zerbait, esplikatzen alegindu. Azken mendeak gari alea, ez aldu guztiz birrindu. Erromatarren alea, ja ezin liteke berdindu. Jada lastoa nagusitu da, alearenak egin du. Xabat, galdera zuri. Motxilaren bertsoan lortu zuzuk nolabait zure gaineko motxila hori kentzea? Bueno, nik uste bakoitza bere motxila dauzkegula bizitzan eta bertsotan ebai, eta orduan ez dela motxila erantzi edo betirako guztioi, baizik eta bakoitza jakin behar duela bere motxilakin, bere ezinekin, kezkekin eta beldurrekin bizitzen, eta ez dela atzean ustea eta ahaztea, baizik eta horrekin bizitzen edo bertsotan egiten jakitea. Korrikari buruz aritu gara, gorputzei buruz aritu gara, eta hitz egin dezagun bertsoaz. Zuen gorputzetan bertsoak ze leku du? Ene gorputzen gaiak zaile gisa du gehien bat lekua edo bertso gintzak edo. Silaba bukatu berri da eta bertan parte hartu lehen aldikotz eta hortik ateratzen ari niz nire.
bertsozale gisa ere bai biztan baduela lekua. Nirean leku handia hartzen du, bertsoak umetan hasi ginen gu bertso eskolan eta bidea egin dugu ordutik. Baina bai, egunerokotasunean bertsoak leku handia du nire bizitzan, nire lagunsarea eta lagunsarearen parte handi bat bertsotatik sortua da. Astero biltzen gara bertso eskoletan eta beti biltzen gara bat eta besteari bertsoak komentatzen, bidaltzen. Orduan nire bizitzan leku handia hartzen du eta nire gorputzean ere bai. Eta enaldetik orain bertso zale da ene gorputza. Bertso lari izaten saiatu da gian liseora arte. Egin nuen bertso eskola eta egon naiz gero bertso eskola batean edo bestetan baina. Bertsotan enaiz gehiago ari orduan bai. Bertso zale gorputz bat da. Eta ze gorputz zarete, behartzaile, bertsolari, bertsozale zaretenean? Uste dut, bertsoetara noanean edo bertsoarekin zerikusia daukan zerbaitera noanean, beti saltoka bezala funtzionatzen duela nire gorputzak ez, batzuetan bakizu, beste ekintza gauzatela zoazenean, lasaiago zoaz, edo nik beti bizi izan dute bertsoa alako post-puntu batekin edo ez, eta bertso eskolara joan, eta beti ilusio horrekin lotzen dute bertsoa, eta nik uste dut horregatik daukala alako lekua, eta horregatik jarraitzen dudala bertsotan ere, badelako zerbait poza ematen diona nire bizitzari. Ez dut uste besterik baden, hola. Azkenean, iparraldean eta oraindiko gutxiago zuberoan agian aukera, ez dira inbeste aukera eta pena handia da, ene ustez. Baina, eta beraz aldiro, zerbait badelarik bertsoari lotua. Ene ustez da zerbait ezin dena utsegin hemen, ez dakite, baina Nikola bizitzen dut. Hain bat batekoa ez dakizuna zekarriko dizun eta niri bertsoak sortzen dut olako, ez dakit gauza bat gorputzean eta hola gorpuzten nau. Gai jartzaile gitza, ene ustez, ene gorputzainako etengabeko desafio bat hastapenetik. Desafio hartzaile da, ene gorputza olakotan eta berriki alduntzen ere hiltzen izala oianarekin ere baita etengabeko mugak gainitzea bezala da gorputzarentzat bertsogintza deskubritzea eta hortan jardutea. Hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei galdetzen diogu zein den euren bertsoaldi kutxuna, zuena zein da? Pentsatu dugu hiruren artean bat kutxuna izan daitekeena, baina batez ere korrikaren mezuarekin egin dugun bideari ispilu moduan egiten dion ariketa bat, eta da, 3. Señoras ariketako finalean, Oñatin, Maider Arrarik kantatu zuen bakarkakoa. Señoras ariketan bakarkakoak kolaboratiboak izaten dira, edo komodina eskatu behar izaten da derrigor, eta elipagolarekin egokitu zitzaioen Maiderri, eta puntuka kantatu zuten. Gaia okerrez banago da euskal kulturgintzan aritzen zara, eta beti azken gertatzen den guztiari adi egon behar duzu, eta bar, baina ja, proban azkatuta zaude eta dena hastea erabaki duzu, eta komentatzen egon gara gure artean, badela apur bat korrika bukatu zenetik izan dugu sentsazio bat, ez, deskonektatu beharra edo, eta polita iruditu zaigu hori aukeratzea. Bertsoaldi hori entzunez agurtuko zaituztet, Leire, Oiana eta Xalbat, eskerrik asko eta laster arte. Eskerrik asko. Kulturgintzan aritzen zara eta astebururo egoten zara atzera eta aurrera kaleratzen diren azken edukiekin eguneratuta egoteko saiakeran. Beti dago zerbait. Gaur ordea, plan guztiak alde batera utzi eta etxean lasai gelditzea erabaki duzu. Gaur ez dut irakurriko Lisipeko liburua, feminismoaren bueltan ez dut jarriko mundua. Ez zait gaur interesatzen nere testu ingurua. Baina beste zerbait egin
nahian hori apurua. Netflix eta palomitak ez alda plan segurua. Horrela handi dezadan kolesterol kopurua. Horrela handi dezadan kolesterol kopurua. Eguneratu behar dut behingoan nere burua. Bueno, bi osadete momentu eder batean. Kontua da, biok nahiko zenuketela bestea izan. Edo, inbidi punto bat badiozu elkarri. Bakoitzari iristen zaio bere txanda, lana egin ezkero egia esan da. Xilaban zuen zuten ni egon nintzan da, aize segurtasuna dinbietadan bat. Maiane asko dakizu gaztea izan da. Maiane asko dakizu gaztea izan da. Baina urdurinengon berez da normala, eta ez dut ikasi dena berehala. Bersoaz gain daukazu sorkuntza zabala, monologo kontutan ere zezitala. Nola egiten duzu zure rezitala, nola egiten duzu zure rezitala. Horrek behar du bersoei lan pixkat gehitzea, ta estimatzen dizut hain erne aitzea. Ni zuri beira nago zuneri aizea, ederra da betik gorantza beitzea, ta berrogeiko erizaharra deitzea, ta berrogeiko erizaharrak deitzea. Zuk zenbat urte duzun ere badut duda, jada pasa baituzu hainbertze abentura, ta zure aurpegiak nolako lilura, nik xaloantzean beti eta hain gustura, nola ematen duzu serio itxura, nola ematen duzu serio itxura. Ilun jarri behar da bekainen partea, eta pixkatuz kurtu zure aldartea. Etxaia balitzaizu gixan gizartea, zenbat urte ditudan mailan emaitea. Ba estimatzen dizut duda izatea, ba estimatzen dizut duda izatea. Galdetu dizut baina nik berez banekin, 50 bueltan ez panabil erkin, ta bersotan zabiltza ekin eta
segitzen dugun luze elkarrekin, zuk segituko alduzu 80 urtekin, zuk segituko alduzu 80 urtekin. Goizegi hasi nintzen edo oso garaiz, igual astapen horrek egingo zigun gaitz. Jon Maiarekin ere nik gastatu naiz maiz, 80 urterekin igatutako aitz. Zumaira etorriko naiz bizi baldin banaiz, Zumaira etorriko naiz bizi baldin banaiz. Literatura ipatu behar bersogintzak, Nunbait atera behar barreneko printzak, Euskarri berbera du sormenaren giltzak, Zemeritu Frantseskok ta bere bizitzak. Urrengo liburuan Josefaren hitzak, Urrengo liburuan Josefaren hitzak. Zuk ja idatzi dezu lehenengo partea, Bate kulpari gabe azeatakea. Ez nazegoenarentzat alako kaltea, Ta favorez barkatu Isabel maitea. Arek ere tarteka jotzen du atea, Arek ere tarteka jotzen du atea. Irakurri gendula esan dugu hemen, Ta ChatGPTek zeondo laburbiltzen duen. Ta orain zenbait denbora leitua genuen. 5. kapitulua gustatu zait gehien. Nik 4. erarte irakurri nuen. Nik 4. erarte irakurri nuen. Goizean repaso bat, hauek bai seguru. Kebadenak buruan gorde hoi ditugu. Unaik ze ondo zekizkin zeume kopuru. Ni gaur goizez ez neukan ezanka ez buru. Zenbaki bat bota dut ta baietz esan du. Zenbaki bat bota dut ta baietz esan du. Bertso eskolan ere egin zenuen partea. Horri ere zordio dakarren artea. Bersotan omen gendun unai desentea. Unai alben zabalik daukazu atea. Baina ondo egin zenuen idazle izatea. Bersotan eite omen zun txukun eta zuzen. Baina egin behar da braustakoan ozen. Baina egun batean Frantsesko agertu zen. Izarran onden ez da eta ezagutzen. SP-ko tranbian deskarrilatu zen. Ahozko ta idatzizko hitzetan ezia. Ta txalo sorta dauka ongi merezia. Andonik aitortu du bere gabezia. Eta Andonik ere luma berezia. Bersotako txarra da unain finezia.
baina guere nahiko fin gara hemen jardun, gara hemen jardun. Saio txukun bat egin dugula demagun. Eta horretan beti entzulei zordun. Horko bi ezkontzata besteko alargun. Azken kapituloa idatzi dezagun. Azken kapituloa idatzi dezagun.